Egunon. Bueno, atzo berriz izan genituen Espainiako gortetarako hauteskundeak, abenduan izan ziren eta atzo berriro urte erdi batera. Eta Hego Euskal Herria mintzat ikusi dugu mapa ez dela ia bat ere aldatu. Diputatu bakarreko aldaketa egonda Bizkaian, EAJak galdu du eta Elkarrekin alduguk irabazi du. Bestela beste guztia berdina izan da. Boto joera ere, boto kopuruak ere oso antzekoak izan dira. Erkidegoka hartu ezkero, EAen Elkarrekin alduk irabazi du, bototan eta oraingoan diputatutan ere bai, Bizkaiko aldaketa horreatik, eta Nafarroan aurrekoan bezala UPN-PP koalizioak. Gero hariko ara horrek zer kar dezakeen erkideotako hauteskundei begira, batez ere urrengoei begira, udazkenean izango direlako EAekoak, baina argazki orokorra mintzat horixe ez dela aldatu, mapa aldaketa bakar horrekin, diputatu aldaketa bakar horrekin, eta Espainiakoak ere nahiko antzeko izan dira, baina hori Amagoiak azalduko du. Bai, Espainiakoak nik uste antzekoak, baina argi eta garbi eskuinak irabazi du, eta hor bai dago aldaketa, Mariano Rajoy garaile atera da, eta gainera 14 eserleku gehiago irabazita, gobernua osatzeko beste puntu batean gelditzen dira, ezta? Orduan 169 eserleku lortuko lituzkete Ciudadanosekin, eta ja egongo lirateke 6 eserlekuetara gehiengo osoa lortzeko. Horrek esan nahi du fitxak mugitzen hasiko dela PP eta beste leku batean dagoela gobernua osatzeko. Eta horrez gainera, esango genuke PSOEk adibidez sorpasoa saihestu dula, baina 5 eserleku galdu ditu aurrekotatik, eta aurrekotan galera historiko bat eukizun, orduan orain oposiziorako bidean dagoela esan genezake. Bai, PPek bigarren harikazuntan PSOEri aldea handitu indio, ez? Abenduan 6 puntoko aldea zen bien artekoa eta orain 11koa da. Abenduan 1,7 milioi boto kendu dizkion eta orain 2,5 milioi. Eta abenduan 33 diputatuko aldea zegoen eta orain 52koa. Beraz, alde horretatik PSOEko oso zaila dauka Unidos Podemosekin edo Ciudadanosekin gobernu alternatibo bat eratzea. Eta ikusita Ciudadanosekin batera PPek ia gehiengo osoa duela, 7 geratuko liake, ematen du bien arteko gobernu bat eratzeko moduan daudela. Eta Rivera bera ere ez dago baldintzatan PPri izateko Rajoy erretira dezala. Rajoy gehiago dago Ciudadanos izateko gobernu emintzat zartu ez dezala Rivera. Beraz, ematen duenez PP behintzat zehituko du Moncloan. Bai, gero hortaz aparte Podemos iuk ere horre espero etzun galera izan du. Eta horrek ere egiten dio, ez egotea neurri batien ezer eskatzeko, Podemos eta iuk egin zuten Unidos Podemos koalizioak ez du funtzionatu, ez du batuketa eragin, eta horrek esan nahi du horiek ere oposizioan gelituko diala. Espainian azkenean bi partidismoak hor segitzen du. PP aurrena, bigarren PSOE. Bai, inoizko boto kopuru txikinarekin eta diputatu kopuru txikinarekin, baina hor segitzen du. Ikusten da, PP 7 milioi botoko zorua baduela, abenduan 6,2 milioi lortu zituen, eta orain ia 8, eta ikusten da, bat gehi bat politikan ez dela 2. Hau da, Podemosek eta zera Unidad Popularrek bien artean 6 milioi boto lortu zituzten abenduan, orain biak elkarrekin joan dira eta 1 milioi bat boto gutxioa lortu dute, beraz bat gehi bat ez da bi. Eta horrek agian esan nahi du, Podemosen boto emailea parte handi bat bintzat abenduan soziologikoki ez zela ezkerrekoa. Beraiek askotan esaten zuten ez diela ezkerrekoak eta PP-ko boto emaileek ere arazo berdina dituztela, eta orduan berai bozkatzeko, orain nola egiten zen da komunistik ematera joan dira, Espainian mezu hori eman dute,
eta ba Podemoseko boto emaile asko ba atzera egin dute eta etxean geratu dira edo igual berri peperi bozkatu diote. Ikusten dena da Ciudadanoseko botoen parte handi bat aurkitan mintzet 120a trasbase hori egondala ba pepere joan dela. Eta Izquierda Unida nere ikusi beharko litzateke zer gertatu dan, ze pentsa daiteke ere Podemosek hartu duen sozialdemokrazia jantzi horrekin ez dagoela jende bat ados, eta horrek ere eragin izan dula ez jutea botoa ematera. Ba, esaten dute, ez, ba, Podemos dela hauteskundeetara begira sortutako makinaria bat. Eta oraindik printzipio ideologikoak ez dituela. Ba, hauteskunde hauen ondorioz, ba, duda, zalantza asko sortu zaizkiela dudarik ez dago, eta beraiek esaten zuten ba, bipartidismoa usteko sortu ziela, bai, bueno, jetxi dira bat eta beste, baina azkenean hor segitzen dute. Eta ez dakigu bi urteko legal izango da, esaten da, edo lau urtekoa. Lau urtekoa Podemosentzat asko da, asko da. Eta EAN ikusiko da elkarrekin ahal dugu, urrengo hauteskunde autonomikoetan, zenbateraino den indartzu. Adibidez, iazko Kataluniako hauteskunde autonomikoetan, izaera plebizitari hori zuen hauteskundetan, 109 lortu zuen Podemosen markak. Eta gero handik hiru hilabetera 124 Espainiako hauteskundetan, eta orain ere 124. Aldea dago, jendeak desberdin bozkatzen du. Horrek ez duzan nahi, orain elkarrein aldugu 129 lortu du EAN, ba, 110 jatxikoa nik. Baina jatxikoa, bai, asko onartzen dute, ba, bilduri, EH Bilduri eman goietola botoa, ez? Otegiren efektuare ikusi beharko da, jatxi beharko da. Baina horre eusten diona da, EAJ da azkenean. Hala, 2011an, amaiurren erauntzi horrekin, ba, 107 lortu zuen EAN, Espainiako hauteskundetan. Eta orain, 105an dabil. Aurrekoan diputatutan egora egin zuen bat, orain bat jetxi da, baina nahiko indar posizio honean dago EAEko hauteskundetarako, eta berehala dira. Ordan hor elkarrekin ahal dugu eta EH Bildu zer egin dezaketen, zer batura eman dezaken, ikusteko dago nahiko ziurra dana da EAJ berriz ere emaitza honak lortuko dituela. Eta hor netzat irakurketa hola esanguratsuena Nafarroan. Berriz ere UPN eta PP nagusitu dira. Eta geroa bai 104 baino ez du lortu. EH Bilduk 109, naiz eta azkeneko egunetan nabarmen egin zuten geroa baiko boto emailara ekartzeko behareiek diputatua lortzeko, baina ez dute lortu. Eta hauteskunde ezberdina dira jakina, baina bueno, 2011an bestela emaitza lortu zituzten. Bai, momentu berezia zen etaren erabakia dela eta, baina orain neko zintzilik geratzen da aldaketaren gobernua. Eta ikusten da, bueno, urrengo foru bozetarako 2019an izango dira, PP eta UPN batera joango dira. Iaz ez ziren joan, 2011an ere ez. 2011an oraindik aldaketa emateko nahikoa baldintza ez zegoen. Batetik ez zegoen aldugurik, eta bestetik erregimenaren gainbehera oraindik abiada ez zuen hartua. Baina iaz bazeuden baldintzak ja aldugurekin eta erregimena nahiko abaildua. Eta aparte joan ziren. Eta gero gaina Ciudadanosen ba, botu kopuru horrek, hau da, 200 boto gehiago lortu balitu, lortuko zuen legiltzarkide bat, eta horrek azkenean aldaketa egin zuen. Unionistak ohartu dira elkarrekin joan behar dutela, eta zintzili dago Nafarroko aldaketaren jarraipena, bi urte terdi falta dira, baina guztu lortu zen, eta unionistek erreakzionatu dutela ematen du. Hor baita ere apuntu bat egin beharko litzateke Kataluniarekin, ez da? Ze, hor bai da interesantea, RC-ek eta CDC-ek, lehen esan dugun bezala, eutxi, eta gaina bototan RC-ek gore egin dula, nahiz eta holako estatuari begira izan dako hauteskundeak izan, eta hor proiektu subiranistak badu indar bat, galdu ez duna. Orduan hori ere interesarrientea izango da hemendik aurrera Katalunian zer gertatuko den. Ba, hori egiten dugun analizia, bai mundua
zailak eta bai politika zailak eta ba, ez du ematen hemendik hilabete batzutara berriro izango denik Espainiako gortetarako hauteskundeak. Urrena udazkenean EAEkoak. Eskerrik asko.